Kaixo, teknikako taldearen izenean ongi etorriak EHF prestakuntza programako hirugarren ikastaro honetara. Kurtso honetan, ebaluaketa gaia jorratuko dugu, eta bereziki, ebaluaketa metodologia aktiboak erabiltzen ditugunean. Ebaluaketa gaiari etzaio normalean merezi duen garrantzia eman, eta ikasketaren prozesuaren bukaeran gertatzen den zerbait bezala ulertu dugu. Modulo honen bitartez, prozesu honek daukan aukera guztiak deskubritzen saiatuko gara. Gero zuen ikasleen prestakuntzan ahalik eta etekin handiagoa atera dezazuen. Gure bidaia, gaur egun gure moduluetan nola ebaluatzen dugun banakako hausnarketa batekin hasiko da. Jarraian, danon artean, ebaluaketa gaiaren inguruan joera berriei buruzko ikerketa bat egingo dugu. Gero, ebaluaketa prozesua formakuntza prozesuaren barruan ondo kokatzen saiatuko gara. Hau da, formakuntzaren ebaluazioa eta ebaluaketa hezitzailea kontzeptuak. Hemen berriro eta zi ebaluaketa ikuspuntuarekin topo egingo dugu. Hortik aurrera, errubrikak zer diren, errubrikak sortzen eta erabiltzen ikasten lagunduko digun ariketa polit bat egingo dugu. Oso garrantzitsua da ere, ebaluazio emaitzak ondo komunikatzea eta ikasleak ikasketa emaitzetara orientatzen jakitea. Horretarako feedbacka jaso eta emateko dinamikak bizi egingo ditugu. Azkenean, teknikak ebaluaketa prozesua aurrera eramateko proposatzen duen Set Skills Evolution Tool erramienta erabiliko dugu. Baita hori egiteko erabili ditzakegun beste teknikak edo erramientak ere. Hirugarren ikastaro honetan ere, gaitasun teknikoez gain, zehartako gaitasunak ebaluatzeko aukera izango dugu. Beraz, jardueretan era aktiboan parte hartzera animatzen zaitugu. Gogoratzen duzunez, prestakuntza programako aurkezpenean zera komentatu genuen, zeharkako eran ikateak landuko ditugula. Hori dela eta aurrez aurreko saioetara ordenagailu eramangarria edo tableta ekartzea eskatzen dizu. Horrela, aukera izango dugu ikate baliabideak elkarlaneko dinamiketan poliki-poliki txertatzen bazter. Kurtsoko programa osoa, denboralizazioa eta ebaluazio irizpideak Moodle-en sarrerako blokean duzu. Ados egonez gero, prest duzun laukitxoan sakatu behar duzu. Eta gure aldetik animatzea besterik ez, laster artean!